Ni neure aldetik kontseiluaren idazkari nagusia naizen aldetik. Lehenengo poza adierazi nahi dizuet eta gero eskerrona. Poza, beste herri bat gehiago, horren da 7 urte ondo esan duzun bezala, abiatutako bide horretan beste herri bat gehiago sartzen delako. Eta azken batean, guretzat, prozesu hau aurrera, gero eta indartsuago joan behar duen zerbait da. Goierri dagokionez, 3. herria da. Ordizian hasi zen prozesua, gero Idiazabala pasatu zen, eta orain hemen seguran hasiko da. Gero, danoi dagokigu pausoak ematea, eta urtez urte hartzen dituen helburu horiek betetzea. Poliki kontzientzia lan bat egin behar da, herritarrek ikusi behar dute, beren parte hartzea ezinbestekoa dela euskarak helburuak lor ditzan, eta nahiz eta herri euskaldun bat izan, seguruaren kasuan hori nabarmena da, beti dauzkagula, utxuneak, zuloak, hobetu ditzakegunak, eta euskara indartu egin behar dugula. Azken batean, hori ugaldu eta indartu ahala, orduan konturatuko gara euskara benetan egunero bizitzeko giro eta tresna egoki bat dela. Bitartean beti kosta egingo zaigu, eta militantzia batean ibili beharko du. Alderdi horretatik beraz, momentu honetan ia Goierrin 96 bat dira lortu dutena ziurtagiria, eta espero dugu etorkizun batean askoz gehiago izatea. Beraz, espero dut ez izatea azkeneko eguna hemen agona, beste batzuetan ere, beste zeregin batzuen gatik itortzea, eta orduan ikusiko dugu frutuak ematen ari dela gaur egin dugun sinek eta beraz, nahi duzuen arte.